Tolosatzen partaidetza prozesuaren plangintza partekatua burutu zenean 10 urtera begira, 2017-27 Tolosako plangintza partekatuan, gizarte zerbitzutako sailean eta gaztedi sailean baita ere lan ildo gisa planteatu zen elkarteekin lana egitea, ezta? Tolosatzeneko prozesu horretan baita ere herriko eragile ezberdinak proposatu zuten komenigarria zela elkarte ezberdinak elkarren berri izateko eta lankidetza proiektu berriak garatu ahal izateko nolabaiteko topaketa bat egitea, ez? Handikan hartuta ideia eta gainera kontutan izan da abenduaren 5ean nazioarteko boluntariotzaren eguna dela eta egun hori bisibilizatzea ere baita ere bi sail hoien lan ildoa dela, topaketa hau antolatzen jarri ginen. Izaera sozialeko elkarteen indargune nagusiena bolondresak dira eta herriari egiten dioten ekarpena balorean jartzea oso garrantzitsua da. Elkar ezagutzeak eta bakoitzaren elkarte ezberdinen asmoak partekatzeak elkarte gintzari ere lagunduko diolakoan gaude. Guzti hau ikusirik, Tolosako udaleko gizarte zerbitzu sailak eta gaztedi sailak sustatuta antolatzen dugu lehenengo topaketa hau helburu zehatz batzuekin. Helburuak dira herrian ditugun bolondresen elkarteak ikusaraztea, egiten duten ahalegina eta ekarpena errekonozitzea, elkar ezagutzeko edo ideiak elkar banatzeko aukera bat eskaintzea eta baita ere herritarrongan solidaritate eta parte hartze espirituak sustatzea. Topaketa izango da abenduaren 1ean, arratsaldeko 7:00-etatik 9:00-etara izango da Zerkausian, horregatik elkartu gera gaur hemen. Guztira 20 elkartek dagoeneko izena emana dute, oraindik ere badago aukera, beraz elkarteren batek nahi baldin badu eta izena ez baldin badu eman oraindik badauka aukera. Gainera, topaketa horretan hitzaldi bat ere izango da, elkarteen ikerketa eta berrikuntza sustatzen duen EIBE elkarteko Unai Lizasoren eskutik. Oso interesgarria dela hori, dena topatzeko, topaketa hori, eta, etortzeko, nahi izan dieten hitzeiteko, ni errepresentazioa ingoet gutxi gora bera, denen eratzeko lagunari, eta, nahi dizuet esan, topaketa hau oso importantea dela gutzako, voluntariak behar dugu, eta denak animatzeko, olaz esan duen bezala, etorri zaizte, eta ikusi gure lana, eta jakin zer egiten dugun, eta